Kaixo, ni Malen Otxoa naiz, Donostiko Erizaintzako 3. mailako ikaslea, aurten kaizen ikasten nago, psikoe mugikortasun programakin. Eta udara honetan, 2 hilabete pasaitut Perun Medicus Mundi ONG-an bitartez. Perun igaro dituten 2 hilabete hauek nire bizitzako esperientzia aberesgarrienetako bat izan da. Alde batetik, ONG batek nola funtzionatzen duen bertatikan ikusi ahal izan dut. Eta azkenen, beti nik uste aurreiritzi batzuk edo dazkaula ONG-ak nola funtzionatzen duten edo uste oker batzuk, eta ez dago modu egokiago bat hori konprobatzeko edo baten parte izan eta 2 hilabete Peru bezalako herrialde baten lanean ibiltzea bezala. Perura joan aurretik nire usteak nezkan edo nire esperantza horiek, ez? Bidaia baten aurretik eukitzeianak. Perun Manuela Ramos mugimenduakin lan egiten du Medicus Mundi Gipuzkoak eta etengabe mugimenduan dagoen proiektu bada edo eta, klaro, orduan, zuk ezakizu justo jutezean momentuan zertan lan egiten egongo dian edo proiektuaren ze puntutan egongo dian. Orduan, gainetikan idea bat egiten duzu sexu heziketa ematea zela edo genero indarkeria prebenitzeko programa baten parte izatea. Baina, benetan area iritsi arte etzea konstiente edo etzea kontuatzen zertan sartu zen. Baina, bere alde honetikan behiratuta. Klaroki behar da, area jotezeanen edo ONG batekin lan egitea zenen, nire esperientziatik ikusita, edo zer gauzaiteko prest jutezela, edo zein moduta laguntzeko prest junbartzeala. Eta, gure kasu nala izan zen, Deikun Astarloza eta ni joan ginen Perura, abuztua eta iraia bertan pasatzea, Aiakutxora, 2700 metrota dagoen hiri batea. Eta, Deikun aurten psikologia bukatu du neska bada, lezutarra. Eta ni orduan psikologa bat eta erizaintzako ikasle bat joan ginen. Berta iristeakon, esplikatu ziguten pixkat zertan lan ingo genuen edo proiektuaren ze zati tan parte hartuko genuen. Eta, gure arduran barruan sartuko litzake lehen hezkuntzako eskola oso bati genero indarkeria prebenitzeko, autonomia igotzeko, autoestima sustatzeko edo tailerrak egitea. Lehenengo mailatik, 6. mailaino, klase guztietan, klase bakoitzan 2 ordu. Orduan, klaro, nik uste, klaroki behar dela, area zazenen, ni bezala nik inoiz zenun klase bat eman, inoiz zenun ume txikiekin tratatu, inoiz zenun gai hauei buruzko, inoiz zenun gai hauei buruzko prestaketa berezin bat jaso, zerrez. Orduan, area jutezea eta nik uste probatzean poderioz ikastezula zer moduta komunikatu altzean, zer moduta ez, zer dan eraginkorragoa, zerrez. Orduan, nik uste 2 hilabetetan ez dizu denbora ematen hango realidade bat aldatzeko, baina soberan ematen dizu denbora zure buruakin ikasteko komunikatzen, beste herrialde bateko jendeakin empatizatzen, azkenen, erakutsi baina gehiago nik ikasi viaje honetan niretzat pertsonalki oso aportagarriak izan dian gauza pila bat, komunikazioa dagokinez, nire diskursoa hobetuet pila bat. Eta benetan kontuatu naiz gai hauek ze importantzia o ze transcendentzia dakaten gure egunerokoan. Naiz eta Perura ez jun, ni benetan gomendatzet sexualidadea garapena eta heziketa kursoa egitea. Kursoan bitartean ikusiko zuen, baina benetan kontuatzea ze garrantzitsu dian gai hauek eta ze gutxi hitz egiten dugu gure artean. Horretaz gain, nik uste gure lanbide izango den honetan guztiz beharrezkoa dela beste herrialde batzutako jendeakin tratatzen ikastea. Nahiz eta agian erderaz hitzein beste hitz egiteko modu batzuk dira, beste modu batea transmititu hartzea, beste gorputz jarrera bat eduki behar gauza pila bat hartu dituzu kontutan eta hori azkenen teoria oso ondo jakin aldezu, baina praktikan edo egiteanen bitartez ikasten da. Orduan, nik uste dolako esperientziak ezinbesteko diala gero gure lanbidean askoz formatu goteko olako jendeakin edo kanpora jute bagea lanera psikologikoki prestatu goteko. Benetan merezi duen esperientzia badala usteet.